El informe de Auschwitz film dramatikoaren aurkezpena burutu dabe Liceo Antzokian. Pelikula honen inaugurazioa Eslovakiako enbasadore eta kontsulak egin dabe. Bertan izan dira Uztail Rocafort abando orezko kontsula eta Juraj Tomaga enbasadorea Eslovakiatik etorri dira. Aurretik harrera egin dabe Gernika Lumoko udaletxean eta bertan izan da Jon Lejarraga bi hauek hartzeko. Peter Bebjakek zuzendutako 2021eko film dramatiko eslovakiarra da hau, Gernika Lumoko Liceo Antzokian proiektatu dana, eta Oscar sarien 83. edizioan nazioarteko film onenaren sarirako hautatu eben Eslovakian naiz eta gero ez izendatu. Filma, Rudolf Berna eta Alfred Witzelerren benetako historioan oinarrituta dagoela aipatu dabe Gernika Lumoko udaletik, eta bi judegu eslovakiarra direla. Auschwitz-Birkenauko kontzentrazio esparruko presoak izan ziran eta zelaiaren funtzionamenduari buruzko zetasunekin igez egitea lortu eben. Auschwitzeko detaileak duten txosten bategaz atera ziren bi hauek. Behin muga zeharkatuz, euren oroitzapenak idatzi eben. Ondore, Bernea Wetzler txostenalez ezagutzen dana. Bikote hau, Gurutze Gorriko ordezkari bategaz aurkitzen da, eta Gurutze Gorriko ordezkari honek sinistu ezarren txostena aliaduei helarazitea onartzen dauala erakutsiko dau film honek. Filma proiektatu aurretik, Jose Maria Gorroñok, Uztail Rocafort abando eta Juraj Tomagarekin batera, hitz batzuk eskaini. Aprilien 11 etorzan Jurai Eslovakiako enbajadorie nigaz egoten Gernikera. Den gendun berba, Gernikako bombardeoan ganien, bigarren gerra mundiala, memoria historikoa, eta berak esan doztan ni proiektu batekot ondo gusten bazu Gernikera ekarteko. Eta da hau pelikulia.